Ostiraleko euri jasa kontuan hartuta, nik azpimarra 3 elementutan jarri nahiko nuke. Lehenengoa, zorionez, ez da kalte pertsonalik egon. Gure lurraldea, Gipuzkoa, beti esaten dugu lurralde arduratsua dena, ardurak bere gain hartzen dituena eta organizatzen dela bere onera emateko jendeari laguntzeko, benetan zoriondu beharra daukagu herrietan inplikatuan hainbat eta hainbat jende, herritarrak, enpresak, erakundeak, danak elkarrekin egin duten lana eta egin dugun lana ere azpimarratu nahiko nuke oraingoan. Komunitate sendoa daukagulako. Eta hirugarrena, behar deguna da lurralde ikuspegi bat, azterketa bat ere egin gertatutakoaren inguruan, berriro etorkizunean gertatu ez dadin, hemendik aurrerakoa ere izango dalako luzea eta eskatuko duelako baliabide asko eta elkarlanerako gune hau sortu dugu eta elkarrekin egingo dugu.